Kaixo egunon, Elgoibarko Meka Institutuan gaude, Iban Murua eta Jon Astigarraga gara, eta kalapatxa bat nola fabrikatu erakutziko dizugu. Hasiera emateko piezaren garapena kalkulatzeko erabiliko dugun programan pieza margotuko dugu 3 dimentsiotan, eta 2 dimentsiotara pasako dugu forma emateko garaian, galtzen diren neurriak kontutan hartuta. DX formatoan artxiboa jasoko dugu, eta plasma makinen mosketa egingo dugu. Moztu dugun piezaren gainean, forma emateko erabiliko diren generatrizak marratuko ditugu. Plegadoraren parametroak egokituko dira, forma emateko dagokion neurrietara. Pinturara pasatzeko listo dugu pieza. Hauek dira eman ditugun 4 pausoak. 1. Kalapatxaren diseinua eta garapena. Zehaztasun handiko plasma bidezko ebaketa, trazaketa, forma ematea.